Eta plazer handi bat da, gurekin dugulako, ohore handi bat, Boiziko alkate jauna. Kaixo. Dave Bitter jauna. Arratsaldeon eta eskerrik asko etortzeagatik. Zorretzeik. Estatu batuetan alkate euskaldun bat badaukagu, eta gizon hauxe da. Boizi, 15.000 biztanle edo zarete, ez da? 200.000 bizira Boizen. 200.000? Ah, gaizki, nik txikiagoa zela uste, nuen? Ez. Haido joko herririk handiena, kapitala eta... Bai, hiriburua, eta 200.000 bizizarete. 200.000 eta 15, 200.000. Tira, ba... Donostian bezala. Donostiaren pareko hiria da Boizi, eta zu 10 urtez hango alkate. Bai, ia. Ia. Dave Bitter, Bitter familiako gizona da, abokatua, eta egia esan Euskal Herriarekin beti izan du lotura handia, eta egunotan alkateen bake konferentziara etorrita zaude. Bai. Ze kontatu behar duzu edo... Ba oso polita hasi da bintzat, ezautu dut Belfasteko alkatia, oso kizon jatorra, hitz egin dugu gure artean, iriri gauza buruz, eta oso polita izan da alkateak ezautu mundu guztietatik ere, jo, ez da, baina, hogeiren bat lekutik etorrita alkateak. Belfasteko alkateak gaur goizean Euskal Herrian, Mertxe Etxeberria aurrera kideak elkarrizketatu du, eta berak esan du, bake prozesuan aurrera egiteko, presoen gaia heldu egin behar zela zaiola gai horri, eta gai horri irten bidea eman behar zaiola. Bai, hori noski baietz, eta euren adibidea polita da, 15 urte pakian dauz, eta nik uste dut adibide hori oso adibide ona da Euskal Herrirentzat, Euskadirentzat, eta areman hori irlandesen eta euskaldunen bitartean polita da ere. Eta Boizitik nola ikusten duzu, Idahotik nola ikusten duzu Euskal Herria eta Euskal Herrian orain gertatzen ari dena? Bueno, gutxinez, oindela bi urte eta joan zan, eta guretzat oso pauso importantean hori, oso garantzitsua da armak usteko. Baina gero hori ez da nahikoa, ez da hori ez da... Ez da nahikoa, behar da prozesua, behar da itzein behar duzu zuen artean eta Espainiako gobernaren artean, eta haber zer gehiago egingo duzu, eta hori da, baina gutxienez, eta diasporentzat, etaren armak ustea hori da pauso oso oso handia, eta oso pozik egotan gara Boizen baita diaspora osoa. Baina hori da, ez da maituta. Beraz, ez zuek Ameriketan zaudeten euskaldunok oso pozik hartu zenuten. Hori da. Eta alto egitea eta geratzea, baina orain pauso gehiago behar dira. Bai. Eta Madrilgo gobernuarekin harremanik izan duzue, edo egunen batzuetan presioak ere jaso izan dituzue Ameriketan? Ba ez, nik ez daukat harremanarik, eta ez hau zen dodan persona, bueno, ez dago harremanarik. Adibidez, joan zan aiztean hil zan, pitzen horuza gure Idahoko euskaldunen artean jabea, eta hil zanean embajadoria oia iratzi zuen eskutitz oso txarra, oso piteri buruz, gainera gizurra esan zuen, eta orduan areman hori behar du asko, bera gobernoko personarik zauzen dodana eta
da oso txarra da, oso... Oso gauza itxusia idatzen bai, zuen, itxusia, eh? Bai, itxusia, bai. Pete hil zenean, ba, hori utzi egin behar da, azta, baina ez idatzi behar zuen Peteri buruz eta gainera gizurra izan zen, eta, bueno... Hauxe da, Pete zen aurruza hemen irudietan ikusten bai, ari gara, bai. Aurreko astean hiltzen gizona, errepublikarra, zu demokrata zara, bai, baina bai. Bera errepublikanoa zen, ez da? Hori, baina, baina euskalduna, era, bete-betean, bai. Ez da? Bai, berak esan zuen republika, lendabize euskalduna eta bigarrena. Republikanoa. Eta berak lagundu zizun zuri alkate izateko. Boixiko alkate. Hauteskundia lehenengoa. Lehen da biziko hauteskundetan, ez da? Bai, berea izena eman zidan da. Hori, aida jonda... Hori izugarria da, republikano batek, demokrata bati eman zion, eta gero ja, zuk bi aldiz irabazi dituzu hauteskundeak, eh? Bai, bai. Hiru aldiz. Hiru aldiz, bai, bai, ordua, bai, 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 zugarri. Oso diferentea da politika Euskal Herrian eta Ameriketan? Bai, bai, bai. Ia, adibidez, Idahon, herrietan partiduak ez dira txartzen. Hartzen da izena, hartzen dira izenak, eta bota ematen duzu, ba, personari. Personari ematen zaio botoa, eta ez hemen partiduen zerrenda eta kitxo, ez? Zerrenda irekiak dira, edo. Gustora zaude politikan? Bai. Bai. Datorren urtean gobernadore izateko aurkeztuko zara? Datorren urtean hauteskundeak dituzue? Bai, baina oso gogorra da demokrata izatea, bai da hon. Oso demokrata gutxi da. Bai da hon, republikanoak dira nagusi. Bai, bai, bai. Orduan, orain lehen, alkatia bezala. Jarraituko du. Eta Obama? Eta zer? Obama, nola ikusten duzu Obama presidentea? Ondo, ondo. Bai, bere alde nago eta egon nintzen. Igual ez zen duen ikusi, baina gure itinean edo ez dakitzen zen, ba gora Obama esan duen da. Gora... Obama zalea zara eta... Bai, bai. Baina orain arazo dezente ditu ekonomiarekin, eh? Oso gorra. Eta republikanoekin duen zera horretan, eh? Oso borroka handia egoten da, a ber, datorren hastean ikusiko dugu zer egingo dutzen. Zer gertatzen da. Davider, bene-benetan eskarrik asko, zure bisitagatik. Eta boizira bisita zorrizut, garbi geratu delako, ez nahizela izan eta ez du ala ezagutzen. Egun ematean, bisita itzuliko dizugu. Bueno, Amabostean izango da jai handiena, gure jai handiena, jai aldia, bai, torri, hemendik bi urtera eta... 2008an, ez da? Bai, 2008an. Itza hartuko dizugu, eta orduan, auskalo, behar bada gobernadore izango zara. Auskalo. Horain ez, baina alkatea bai. Alkate bai. Davider, bene-benetan eskerrik asko, eta agur beroa. Zuri.